Lehenengo ariketa da ekuazio txoio bat. Horren dituzu. Gauza batzu bidertzen berdin zero. Funtsezkoa da, bidertzen berdin zero egon da. Orduan zer egin behar da. Hartu behar dugu. Biderkagai bakoitza eta berdin zero ipini bakoitza. Hau hartu eta berdin zero ipini. Hau hartu eta berdin zero ipini. Hau hartu eta berdin zero ipini. Orduan, ekuazio batetik lau ekuazio desberdin atera ditugu. Eta ekuazio bakoitza ebazten da. Ekuazioaren ebazpenaren helburua da xaren balioa kalkulatzea. Orduan, zengo dugu xa bakandu. Minus 0 x karratu berdin 0 bada, hau automatikoki. Hau ze bakarrik alda esan 0, minus 0 bider nahi duzuna alda izan 0, nahi duzun hori 0 bada bakarrik. Orduan, xa berdin 0. Askatzen badugu hemen x karratu lehen, minus 0 doia zatitzen, 0 zati minus 0, 0 izango zan, x karratu berdin 0 bada, x plus minus erro 0, 0 dala. Beraz, automatikoki olako adierazpen bat badukazu, minus 0x kuadro, minus 0x berzazpi, minus 0x solte batuketa da kenketa barik berdin 0 bada, x a 0 izan behar da. Bigarrena, x kuadro ken bat behatziren berdin 0. X kuadro bakandu, x kuadro berdin bat behatziren, beraz, x karratutik x askatzen dugunean, plus minus honen erroa. Bat behatziren erroa bateren. Beste honetan, x ken erro bost berdin 0. X-a bakantzeko, ingo du, minus erro bost, bestaldera pasa, plus erro bost. Beraz, x-a erro bost da. Eta amaitzeko, x berriru gehi bat berdin 0, x berriru bat hau bestaldera pasata berdin minus bat, eta berretzaile hau desagertarazteko egiten dugu erro eta errotzaileen ipini berau. Hau egiten dugunean, berretzailea bakoitia danean, hemen ez dugu ipintzen ezer, eta bikoitia danean plus minus ipini behar dugu derrigor. Eta gero, iru erro minus bat, ze zenbaki? Ber iru emoten dugu minus bat? Minus bat bider minus bat, bider minus bat da, beraz, minus bataren iru erro da minus bat. Eta ipine dituzu hemen, nahi baduzu, edo hemen borobitzen badituzu soluzioak, amaituta dago. Hau bat. Bigarrena. D esan duzu. Deren kasuan, daukagu logaritmo bat. Hau nahiz eta ekuazio logaritmo bat izan, eta ekuazio logaritmoekan gauza asko kontutan izan behar, guk hemen bakarrik egingo duguna izango da, definizioa aplikatzea. Zer nahi dago esan, gauza baten bi oinarriko logaritmoa dala minus bat. Esan nahi dau, bi ber minus bat, hemen daukagu, bi ber minus bat, dala logaritmo barruan dagoena, x gehi bi. Hori da definizioa. Orduan, bi ber minus bat zen bada, bat biren. Orduan, x gehi bi bada bat biren, x izango da bat biren ken bi. Hau da, mkt egiten badugu hemen, bi da lau biren, bat biren ken lau biren, minus iru biren.